Bueno, Erdi Aroan bezala, hemen daude gure hegaztiak egan, Butroiko gazteluaren gerizpean. Erdi Aroan, badakizuenez, oso importantea zen zetreria edo falkoneria, nobleen kirol bat bezalakoa zen, ez? Eta orduan horregatik hurbildu gara toki eder honetara. Falkoneria da hegazti harraparekin eizan egitea. Duela milaka urte hasi ziren eizan egiten txoriekin eta beraien proteina lortzeko bidea, alkoiak ziren, polbora heldu baino lehenago, hegazti harraparekin lortzen zuten beraien janaria. Bai beduinoek, bai estepako biztanleek, mundu guztiko parte guztietan, bazegoen jentea hegazti harraparekin lortzen zuena bere janaria, bere proteinak edo bere okela lortzea. Zarata, jarri arrano bat da. Gure bertako sapelatzen edo gure bertako arranoen lehengusu Amerikarra. Hegazti hauek taldeka lan egiten dute eta hemengo arranoen antzera beraien birtuderik handiena da planeatzea da. Beraien ego zabalak oso prestatua daude haizearen indarra aprobetxatzeko. Nire hegazti harraparien maitasun hau nire gurasoek barneratu zidaten gazte-gaztetarik, ehiztariek zauritzen zituzten arranoak edo bestelako harrapariak osatu egiten zituzten, gero gure inguruan eukitzen genituen eta askatu egiten genituen naturan. Aita eta ama lagun handi batek Mexikotik, nik 13 urte nituenean, zernikalo txiki bat edo belatz txiki bat ekarri zidan, eta honek markatu egin ninduen, eta urte asko egon nintzen nire buruaren barnean hori neukala, eta azkenean ja nagusi komatxo artean egin nintzenean, esan nuen, orain egingo dut beti nire pasioa izan dena. Eta hasi nintzen elkarkidetzan hegazti harraparekin lan egiten. Hau ontza handi bat da, eta gaueko harraparirik handiena da. Beraiek gai dira, beraien doble pisu edo 3 aldiz pisu handiago diren animaliak ehizatzeko. Ez dute bat ere saratarik egiten, egan egiten dutenean. Beraien luma prestatuta daude, saratarik ez egiteko bat ere. Eta ustekabean harrapatzen dituzte beraien harrapariak. Sagu, arratoi edo bestelako karraskariak harrapatzen dituzte, baina baita untxiak, erbiak eta seri bat ere izatzeko gai dira. Beraien atzaparrak oso handiak dira. Eta arma oso eraginkorrak dira eizan egiteko. Ez dute bat ere sufrimendurik eragiten eizan egiten dutenean. Eta ahalik eta harinen lortzen dute beraien harrapakina edo beraien janaria hiltzea. Egiten ditugu inguru giro txarlak eskoletan, erakusten dizkiegu hegaztiak ze importantzia duten naturan. Beste plaga batzuk egon ez daitezen, hegazti harrapariek egiten dutena da eizatu egiten dituzte animali batzuk, honela orekan mantentzen dute natura. Erdi Aroko azokak egiten ditugu, herrietako jaietara baten gara gure hegaztiekin, eta hurbiltzen dugu hegazti harraparien mundu basati hau jentearen eskuetara. Eta baita egiten ditugu eskontzak ere, eraztunak entregatzen ditugu eskontzetan. Boltsatzo txiki honetan eramaten ditugu eraztunak, eta bertan heltzen dira gure hegazti berezi hauekin gure eraztunak egan bialtzen ditugu. Boltsa honetan behari eraztun bat agindu diot, ez dakitian nirekin eskondu nahi izango duen, baina oso triste ongo nahi nire bizitza osoan.